Orduan ja unibertsitatera joan nintzen karrera egitera eta konturatu nintzen euskara klaseak zeudela doainik Euskal Herriko irakaslekin. Bai. Orduan izan eman nuen, berehala engatxatu nintzen eta asko ikasi nuen Argentinan. Gero ja hemen Euskal Herrian jarraitu izan dut ikasten. Bai. Baina gehiena izango nuke Argentinan ikasi nuen. Baina hemen iritsi nintzen ta euskaraldia kartelak eta hau zer da. Ta orduan izena eman nuen, baina pixka bat beldurtuta. Orduan, bueno, ni belarri prest izango naiz. Baina beldur nengoen ea bestek ze espero zuten niren. Bai. Eta hau ja hirugarren aldia izango da eta ja, bueno, badakit eta hau bizi izango zara. Urteekin aurriritzi asko gainditzen ikasi dut, kostata, eta ikusi dut ba, lehen zailtzan ezkan tokietan ere, saiatu ezkero, ez dala hain zaila lortzea, nik euskera egin arren eta parekoak ez balima daki ere, sola sali bat izateko, bera gaztelania zerantzun da, adibidez, eta horrelako sola sali asimetriko horiek eta horien bidez. Oso importantea da, horren inguruan kontzientzia hartzea, gainera kanpotik etortzen direnak kontuan hartzea. Bai, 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 beste estereotipo, bueno, estereotipo guztia dira mugak azkenean, ze zuk zeuk egiten duzun irudi horri, ez, ba, jartzen dizkiozu kateak eta hortik ez da mugitzen eta askotan hori baina asko ez malguagoa da errealitatea. Nire bikotekidea adibidez, bai. Aurten lehenengo aldiz emango du izena, belarri prest bezala eta nik egia esan nahiko testu inguru erdaldun batean bizi naiz, baina ikusten ari naiz jarrera batzuk aldatzen ari direla, portaera batzuk, ez? Denok ezin dugu izan hau bizi, orduan ondo dago belarri prez figura egotea, ez? Eta horrelako aukerak ematea eroso egoteko, eta aldi benean zure burua koska batiak igotzeko aukera emate hori oso ondo dago. Eta aurten zer espero duzu? Ba ez dakit egia esan. Gaude, irudipena da, eh? Baina gaude bolada batean, ba hori, ba, pandemia gogor batetik gatoz, eta badao giro bat gogua kalera ateratzeko eta besteekin egoteko, bai. Eta horrek lagundu beharko luke, hori da, eta horrek lagundu beharko luke, berez. Baina ez dut itxaropen gehiagizkorik izan, ezakit.